Alde zarrutik egun hon denoi, eta eskerrik asko zuen parte hartze eta arretagatikan. Jon Anderrek esan bezala, Markel Etxabeguren Leanizbarrutia dut izena, eta duela 35 urte Oiartzunen jaio nintzen. Euskadin, Frantzian eta Erresuma Batuan nire ikasketak burutu ostean, duela 34 urte Donostira bueltatu nintzen, eta hemen errotu naiz. Eta hemen digertu Miramongo Parke Zientifiko-Teknologikoan egoitza duen enpresa bioteknologiko batetan egiten dut lan. Nire buruari buruz, nire burua deskriba dezaketen hainbat ezaugarri izan nitzake, zuzenbidean lizentziatua, langilea buru horraz kasu askotan, eta ikusiko dezuenez nire eskuartean daukadan bastoi txuria dela eta ikusmen urretasun bat ere badut. Hala eta guztiz ere, nire izaera eta orain arte izandako ibilbidea hoberen deskribatzen duen adjektiboa, agian kanpotikan ikusten zaiena, baina nire aburuz garrantzitsuena, norberek bere buruari ezartzen dizkiogun mug eta zaratago bizitzan aurrera egiteko borondatea duen pertsona bat izatea da. Honen hildotikan beti esan ohi dut, ni bezalako urritasun funtzional bat dugun pertsonen kasuan urritasuna ezaugarri bada, eta ezaugarri honek gure bizitza baldintzatu bai, baina inolaz ere ez du mugatzen. Eta hain zuzen ere, kasu honetan, nire gurasoei zor diedan filosofia hau zuei helaraztea izan da gaurko egunean inspirabizitzak topagune honetan parte hartzera bultzatu nagoen arrazoi nagusiena. Aurrera egitea. Bizitzan aurrera egitea da garrantzitsuena, eta horretarako erabakiak hartu behar ditugu. Erabaki orok ondorio batzu dakartza, eta ondorio horien kontziente izatea da ezinbestekoa edo lortu behar deguna. Ezinezkoa da dena aurreikustea, baina behintzat hausnarketa prozesu baten ondorioz hartu behar ditugu gure bizitza eraikiko duten erabakiak. Bizi dugun bizigaren gizarte edo testuinguruagatikan gure norberak bere bizitzaren edukia eta forma erabakitzeko aukera dugun eta aukera horretaz baliatzeko askatasuna dugun pertsonok privilegiatu batzu gara. Eta horietako bat naiz. Zorte handia dugu daukagun gizartean jaio izanaz eta hortaz aprobetxatu behar dugu. Norberaren ibilbide profesional eta akademikoa erabakiek bideratuko dute, gure bizitzan hartuko ditugun erabakiek definituko dute. Eta erabaki horiek askotan errespetua bai sortu zerraraziko digute, da nire kasuan nala izan zen txiki-txikitatik, baina ez liguke inolako beldurrik sortu behar. Aurreko izlariren batek esan duen bezala dena hanka sartzen dugu, eta hanka sartze horretatik aurrera egitea da bizitzan aurrera egitea. Zuetako askoren egoera berdinean aurkitzen nintzen duela 18-19 urte. Ez nekien zer ikasi edo ikasi bera ere. Lanean hasi, lanbide heziketa bat egin, formazio unibertsitario bati aurre egin. Dena dela, egoera bakoitzean eta gaur egun begirada atzera botata ondorio berdinera iristen naiz. Zuen adinean horrelako erabaki bat hartzeko nahikoa informazio eta nahikoa esperientzia ez dugu izaten, eta behintzatalakoa izan zen nire kasua. Informazioa familia lagun artean jaso nezakeen, baina gauza asko nituen deskubritzeke. Eta beraz, horrelako erabaki bat behin betiko izango den zerbait eta alda ezina izango den zerbait pentsatzea ezinezkoa da. Ezinezkoa da eta ez da justua. Hanka sartu behar dugu eta hanka sartzeari ez dugu beldurrikan eduki behar. Nire ibilbideari dagokionez nahiko transversala izan da. Zuzenbidean graduatua naiz, baina gauza bat esatekotan nire bai ibilbide profesional baita akademikoak gauza bakarra daukate amankomunean. Argiago izan dut egin nahi ez nuena, egin nahi izan duena baino, eta txiki-txikitatik ala izan da. Baten batek bokazioa aipatzen zuen nire kasuan ez dut bokaziorik eduki. Bizitzaren egunerokotasunak aurrez aurre paratu dizkidan bide gurutzeetan erabakiak momentu horretan nuen informazioarekin hartzen joan naiz. Eta horrek eraman hau gaur egun naizenera izatera. Esan dizudan bezala, zuzenbidea ikasi nuen, hemen Donostiako fakultatean. Zuzenbidea bukatutakoan argi neukan abokatu gintzan nintzela arituko, eta epaile gintzan ere ez, notaritzan gintzan ez dara, azken finean zuzenbideari loturiko karrera edo ibilbide profesionalak ez nituen gustoko.
Hori ala izanik, esparru berriak deskurritu nahi izan dituen, atzerrira joateko ere irrikan neukan, ze zuzenbidea egiten nuen bitartean beste arrazoi pertsonala batzuk medio ezin izan nuen Erasmus programaz baliatzeko aukera izan, eta Deustoko Unibertsitateak bere garaian eta oraindik ere abian daukan enpresen zuzendaritzari loturiko master bat medio, Frantzian eta Erresuma Batuan urte terdiko iraupena izan zuen master bat egiteko aukera izan nuen. Esperientzia benetan harrigarria izan zen eta beti animatuko zaituztet kanpora jutera. Israeliren batek ere aipatu du aldez aurretikan hizkuntzen garrantzia. Gaur egun inglesa jakitea funtsezkoa da eta hori eta gaur egun ja ezberdintasuna inglesa zaratago alemana, frantsesa jakiteak ezartzen du. Zuzenbidea eta master hori egin eta gero, etxera bueltatzeko gogo gehiagirik ez neukan orduko hartan, erronka zalea naizela esango nuke eta garai hartan buruan neukan erronka atzerrean bizitza izan zen. Eta horrela, aukera suertatu zitzaidan eta Londreseko banku batetan 3-4 urtez aritu nintzen lanean. Lan hori berriz ere eta lehen aipatzen nuen ideiara bueltatuz nahi izan ez dudana argi izan dudanean, momentu hortan ere gauza bera gertatu zitzaidan. Lan horrek ja asko motibatu ninduen bizpahiru urteetan, baina izan momentuan honetzan nire gustokoa, ez zigun asetzen nik Londresen egoteko arrazoia zan helburu profesionala, eta lan ez aldatzea erabaki nuen. Lan bilazi nintzen, bai hemen, baian ere, perfil ezberdiko lanpostuak ziren, noski hemen bilatuko nituenak eta lortuko nituenak, eta Londresen beste 2 urtez jarraitzeko aukera izan nuen, berriz ere arlo finantzieroan. Nire zuzenbide ikasketekin inolako zerikusirik ez zeukan rolak egigarituz. 2020an pandemia garaia zen, eta momentu hartan bizi nuen egoera profesionalak berriz ere einuen asetzen profesio horri atean izaioken zuku guztia atera niola iritzita, berriz ere lan utzi nuen, inolako ordezko lanposturik izan gabe, pixkat nire buruan hausnartu, zer egin nahi nuen bilatzen saiatu nintzen, eta esan dizan bezala argiago neukan zer egiz nahi ez nuen, eta hortaz lan hori utzi eta Londres uztea erabaki nuen. Eta ala iritsi nintzen hemen Donostiko Mirango parke honetan kokatzen den enpresa batetara. Bioteknologia mundua, berriz ere imaginatuko dezuenez nire zuzenbide eta arlo finantzieroekin inolako zerikusirik ez zuen mundu bat. Mundu benetan zirraragarria, inpaktu sozialak guk egiten genduen, enpresa horrek egiten zuenak gizartean zeukan inpaktu soziala zen kasu horretan gehien erakarri ninduena, benetan politia baldin baita norberak egiten duen lan hori gizartearen onuran nola traduzitzen den. Eta hor hasi nintzen, 3 urte egin nituen hemengo Biralgenen, eta duela urtarri jazkero berriz ere lan horretan neukan ere ibilbidea amaitutzat eman nuen, eta enpresa berri batean, duela 2 urtez sortu zen enpresa berri batean, proiektu kudeatzaile bezala nire aldeko apustua egin zuen pertsona batek, sekuelako konfiantzez eskaini eman zidan eta horretan nabil. Orokorrean eta laburbilduz nire ibilbide profesional eta akademikoan, eta gehien bat akademikoari dagokionez, ezagutza edo gaitasun transversalak eman dizkidala esango nuke. Ezagutza tekniko hutsak baino, hau da, egoera berritara egokitzeko gaitasuna, lan egiteko gaitasuna, sakrifizioa, disiplina, talde lana, horiek izan dira nire ibilbide profesionalean behin eta berriz erabili behar izan ditudan kompetentziak. Nire kasuan bokaziorik ez dut izan, balite egunen baten topatzea, baina oraingoz ez dela izan, eta berriz ere aurrera egiteko borondate horiekin jarraitzen dut. Zuek zuen irabakiak hartzeko daukazuen informazio auki, nik ere gero nire solasaldia o izetaldia bukatutakoan inolako hausnarketarik edo galderarik nirekin partekatu nahi izan ezkero, edo esperientziak etor zaitezte eta gustu handiz atendituko zaituztet. Eta bukatzeko bizpahiru mezu gustatuko litzaizkidak zuekin partekatu. Batetik,
erabakiak hartu eta erabakiak hartzeko beldurrik ez izan. Erabaki horien erantzule izatea oso polita da, azken finean zuen bizitza erekiko baituzue. Bestetik, zuen buruari jarri, ez mugari jarri, pentsatzen dezuena baino gauza askoz gehiago egiteko gai zarete, eta zuen buruari gauzak egiteko gai zaretela erakustea baino gauza politagorik ez dago. Eta azkenik gauz probatu. Bokazioa aldu zuenok bokazioa jarraitu, bokazio ez dezuenok nik bezala gauza ezberdinak probatu, atzerrira joan, alde zuen salsa guztietan sartu, bolondrez lanak egin. Azkenean denetatik ikasiko dezue, gutxien espero dezuen lekuan topatuko dezue motivazioa edo irakasgaia. Eta besterik gabe, eskerrik asko berriz ere, zuen arretagatik, eta gero arte.